Bezala Ñauta Paula Zadago orain gurekin, arratsalde on ongi etorri Ñaut. Ekaizentzarrek kalderatu berri duen liburua eskuartean ekarri diguzu, etxebizitza eskubidea eraginkortasun ekonomikotik eraginkortasun errealera. Bueno, etxebizitza eskubidea du titulua, eskubide bat delako etxebizitza? Bai, noski, etxebizitza eskubide bada, horrela onartzen da testu legaletan, eta gainera gauza asko esaten dira testu legaletan etxebizitza eskubideari buruz. Kontuan izan behar dugu etxebizitzarik ez palin badaukagu, beste eskubide asko gauzatzerik ere ez daukagula, intimidadea, esate baterako, edo, familia garatzeko, edo... Apur bat nahi galetu dizute, izan ere Euskal Herrian oso zaila izan baita denbora askoan behintzat etxebizitza eskuratu alizatea, garestia eta abar izan delako. Eta gero, badago, momentu batetik aurrera jarritako etxebizitza politikak direla medio, nik ez dakit demografiari nahikoa begiratu genion, ez genion begiratu, norentzako egin genitu nahi beste etxebizitza, edo zer gertatzen den egindako etxebizitza guztiekin, edo ez garen gai etxebizitza behar dutenei etxebizitza horiek helarazten. Baina hor uste dut, badagoela eskubide horren barruan zer aztertu eta non aztertu, ezta? Bai, alderdi asko ditun kontua da, eta liburu hontan, horietako batzuk ikutuko ditugu hain zuzen ere momentu hontan pilpilean dagoen gai badalako, eta gainera, paradigma aldaketa bat bultzatu nahi dugulako gurean behintzat etxebizitza Europan orokorren ez da hori, gero xogoia tarte badukagun rebuzitzitzeko, baina gurean behintzat paradigma aldaketa bat bultzatu nahi dugulako, hain zuzen ere tituluak diona, eraginkortasun ekonomikotik, orain arte etxebizitza zeinik ez ikusi negozio bezala, ez da? Eraginkortasun... Errealera. Errealera. Hau da, eskubide izate horretara, eskubide universal izate horretara. Testu legaletan jasotzen da, konstituzioetan eta bar, hitz potoloak eta hitz ederrak badaude, plusbalia, gizarteari itzuli behar zaiola, funtzio sozial bat bete behar dula, baina gurean badakigu oso ondo ze pasatu den. Eta botere publikoek gainera horretan, gurean izan duen bilakaera horretan, zer esan handia dute, etxebizitza politikak enfokatu dira batez ere diru sarrera politika bezala. Administrazioentzako diru sarrera politika bezala, eta ez gastu politika bezala. Eta Europan, orokorrean, edo guretzako erreferentzia diran lekuetan, eta batez ere, gastura edo bideratutako politikak dira. Hau da, gastatu egiten dute garantizatzeko etxebizitza eskubidea. Gurean berriz, etxebizitzak egiten dira, diru sarrerak eukitzeko, eta irabazi mardulak eukitzeko. Gastu bezala kontsideratzen dituztela esaten duzun horretan, hor egongo litzateke guk askotan, zuk esan bezala begiratzen ditugun herrialde horiek, iparraldeko herrialde horiek, esango nuke, izaten dituzten alokairu politika eta gainerako eta horri begiratu beharko genioke, ezta? Bai, eta berez gainera, egitura administratibo, politiko-administratibo sendoak eta oso eraginkorrak dituzte. 3 maila edo badaude Europan, eta lehenengo maila izango litzateke, beti aipatzen ditugun herri eskandinaviarrak, Britainia Handia eta eta horiek, bereien barne produktu gordinaren 2,5, 3 dedikatzen diote etxebizitza eskubide hori universalizatzeari edo garantizatzeari. Gero badaude beste batzuk, Europa herrialdekoa, Frantzia, Alemania, hor barruan baitaren neurri zehatzak eta daude, baina luze joko luko idena azaltzea, baina gastatzen dute 1,5, barne produktuaren 1,5 edo inguru. Eta etortzen baldin bagara gurera berriz, ez dugu gastatzen, ez gure gastu ez da ailetzen 1%. Horregatik esaten dugu indarra jarri behar dela, gastu politiketan, etxebizitza politikan gastuetara orientatu behar direla, eta ezin beste diru sarrera izatera. Benetan, etxebizitza eskubidea izan dadin. Claro. Horregatik sortzen zitzaidan niri jakin da eskubidea dela, eskubidea ote den egin dizudan lehenengo galdera. Liburu honetan, okerrez baldin banago, 3 atal nagusi aztertu dituzue, bata etxebizitza politikak, bestalde etxebizitza kooperatibak, eta bestalde batetik lurralde antolaketa. Politiketatik hasiko gara iruditzen bazaizu. Politikak, eta ez bakarrik etxebizitza politikak lotura dituzte politika ekonomikoekin, hainbat alderdirekin, ez da? Etxebizitza politikei beraiei dagokienez, momentu hontan, testu konstituzioak eta Europako konstituzio gainera orokorrean esan egiten dute eskubide bat badala, baina gero lege bidez onartu behar da eskubide hori universalizatea. Gure kasuan, Nafarroan edo Euskal Autonomia Erkidegoan, legea Nafarroaren kasuan duela 2 urte indarrean sartu zen, eta lehenengo pauso batzuk eman ziren sentido horretan, eta batez ere mugatzera bankuen, ez dakit nolabait esateagatik bekaizkeria, ez da? Eta etxegabetzen aurrean dauden politikak, eta orduan, bankuei ezartzen zitzaizkien muga batzuk etxegabetzen aurrean. Eta desjabetu egin zitekeen bankuek zituzten etxebizitza hutsak.
Bueno, hor gertatu zena izan zen, gobernuak errekurritu egin zula, eta momentu honetan suspendituta dagoela hori. Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan, legea, aurreko gobernuak edo landu zuena oinarrian hartuta, une honetan legebiltzarren eztabaidan ari dira, eta aruntzago dijoa. Hau da, eskubide universal modura onartzen da batez ere egoera kritikoan dauden personekiko eta administrazioa behartuta dago garantizatzera. Eta horrez gain, baita ere, desjabetzeak, derrigorrezko alokairuak, derrigorrezko salmentak eta neurri sorta zabal bat edo sartzen da. Une honetan, tramitazio oso luze dijoa eta une honetan ere tramitazio bidean dago. Eta, bueno, ikusiko dugu onartuko dan edo. Badirudi baietz onartuko dela, baina, bueno, horretan dago momentu honetan, eta interesgarra izango da indarrean sartzen denean ze gertatzen da jakitea, ze Damoklesen ezpata hori, errekursoarena eta suspensioarena, hor dago baita ere. Bestaldetik baita ere, aipatu nahiko nuke, politika ekonomikoen ikuspegitikan etxebizitza eskubideak daukan importantzia, ez? Adreiloaren burbuila aipatu izan dugu askotan, eta momentu honetan berriz ere ataka horretan ote gauden edo ez, izan ere hauteskundeak badatoz, eta Espainian enplegu igoera eta langabeziaren jaitsiera eta hazkundea bera oinarritzen ari da baita ere, eraikuntza aktibidadean, kontratazio publikoan, bai. Eta horrek despiste handia sortu ezak eta berriz ere ziklo ekonomikoen pentsun edo jartzen gaitu. Horre dozein kasutan Espainiak krisi hau lehertu zenean bazuen arazo bat, eta zen adriluan lan egin zuten milaka pertsonen edo milaka pertsona horietako askoren kualifikazioa oso mugatua zela eta oso mugatua zegoela adreilura, eta nik ezakit urte hauetan guztietan Espainiak hori gainditzeko urratsik eman duen, eta hor langabe geratutako milaka pertsona horiek beste lan batzuetarako ladrilurako bezain erreztasunik bazuen. Ez dirudi, bai. Gauza bada orain egin man behar ditun urratsak hauteskundeak eta gainerakoa dauderako, baina bestalde eskulan hori ere oso konkretua zen eta ziotenez ez beste ezertarako prestatua. Bai, eta ez dirudi gauza hundirik egindanik horretan, ze izan ere momentu honetan esperantzak batez ere botere publikoek jarrita dituzte, eta botere publikoak batez ere botere zentrala azari naiz, langabeziaren jaitsiera, persona horiek guztiak berriz ere eraikuntzara bideratzean jarrita dituzte, eta berez gainera langabezia jaisten ari da, orain urrengoan uste komentatu genula agian gurean enplegu industriala dela batez ere igotzen ari dena, baina estatuan nabarmen eraikuntzari lotutako eta kontratazio publikoari lotutako hauteskundeak direla eta lotutako enplegu igoera gertatzen ari dela. Orduan, berriz ere arrisku bererantz goaz. Orduan, horrelako eztabaidak hemengo legearen ingurukoak, hemengo bi legeen ingurukoak, eta, bultzatu nahi ditugu batez ere lan honen bidez. Jakinan gainean egonda ez ala nahikoa izango, baina, eztabaidarako elementuak eta... Politikak aipatu ditugu, kooperatibak esan dugu, eta gero lurralde antolaketa ere kooperatibetan ze aipatzen dezu eze aztertzen. Bai. Gurean nolabait esateagatikan kooperatibak eta iparraldeko herrietan eta oso esperientzia politiak eta interesgarriak gertatzen ari dira, eta gurean lege berri honetan aurreikusiko dira kooperatiba formatu diferentea, baina momentu honetan kooperatibismoari eta legeari berari iruzur egiten ari gerala iruditzen zaigu etxebizitza kooperatibekin. Etxebizitza kooperatibak une honetan instrumentatzen ari dira, promotorak instrumentatzen ari dira, batez ere beraien erantzukizun ekonomikoak saiesteko eta erosleengana desbideratzeko. Bai, orduan nolabaiteko kooperatibari iruzurra da. Hau da, gurean kooperatiba industrialak, lanari lotutako kooperatibak, hezkuntzari lotutakoak, ikastolen mugimendu guztia eta hain bereziak izanik eta mundu mailan hain ezagunak izanik, beste arlo kooperatibo batzuetan berriz iruzurra edo egiten ari gerala edo iruzurra gertatzen ari dirala ematen du. Horren aurrean zer, esandakoa, Eskandinaviako herri horiek dauzkaten ereduak, ez? Etxebizitzak beraiek bukatuta gero ere kooperatibera bezala mantendu eta jabetza kooperatibarena izan. Eta bertak bizidanak erabilera eskubidea izan. Inkluso baita ere momentu honetan entzuten ari diran kontuak etxebizitzen gestiorako kooperatiba, etxebizitza hutsen gestiorako kooperatibak sortu eta, claro, ideak badaude, esperientziak gutxi oraindik, baina, horretan segitu behar. Azkenik hirugarren atal nagusia lurralde antolamentua da hemen aztertzen dezuena. Bai, lurralde antolaketaren inguruan ohartu gera, zuk esan dezunan aritik, ezta, egundoko etxe pila planifikatuta daudela, ez? Momentu batzutan kalkulo batzuk eta ateratzen ibili ginen, eta autonomia erkidegoak 2020an izango ditun beharrak, etxebizitza beharrak,
soilik area funtzional batean, Donostialdeko area funtzionalean eraikiko ziren etxebizitzak izango ziren. Horrekin bakarrik, autonomia erkidego guztirako, etxebizitzak estaltzen ziren. Baina Donostialdea, baina askoz eskualde gehiago daude Euskal Herrian. Eta orduan, horrek ematen du desmasiaren tamaina, ez da? Orduan, antolaketari dagokionez gainera beste gabezia batzuk ere baditugu. Denok dakigu, nola azkenengo 30-40 urtetan batez ere eraikuntzaren boomarengatik eta baita ere espazioen funtzionaltasun berezituagatik, espazio bat merkataritzarako, beste bat aisialdirako, beste bat etxebitzarako eta beste bat lanerako, horrek azpiegitura beharrak sortzen ditu, energia beharra handiagoak, ur hornidura gehiago, eraikuntza gehiago, ezta? Horren aurrean, planteatzen deguna da intensifikazioa, hau da, etxebizitza bakanak izan beharren hiriguneak indartzea, dagoeneko eraikia dagoena indartzea, eta multifuntzionalak izatea. Hau da, espazio berean, konpartitu daiteken neurrian merkataritza, aisia, etxebizitza eta lana, konpartitzea. Karo, horrek txip aldaketa handia eskatzen du, baina bidea hori izan behar da, ze gainerakoan jarraituko dugu bideak egiten, landa eremua okupatzen, mendiak okupatzen, autoa erabiltzen, seguru aski, batetik bestera erosketak egiten. Mugikortasun arazoak areagutuko dira, eta bar. Eskuartean daukat nik liburua, non aurki dezake gure ikusentzuleak, non jaso dezake etxebizitza eskubidea eraginkortasun ekonomikotik eraginkortasun errealera? Gurekin kontaktuan jartzen baldin badira, gehorrek emango diogu, baditugu banaketa bideak, baina, atera berria da, oraindik neonek ezin dizut zehaztu, baina, gure webgunearen bidez... Webgunearen bidez jakin ahal izango dute. Oso gai interesgarria da, dudarik ez dela, jende askok du etxe bizitza beharra, naiz eta gero ikusten ditugun hainbat utzik eta hainbat erabat ongi kudeatu gabe, eta iruditu zaigu oso kontu interesgarria zela gaur hona ekartzeko. Hitz egin nahi genduen patronala eta sindikatua estatu mailan nola negoziatzen ari diren soldatak eta pixka bat aurrera egin dugu denborak, iruditzen bazaizu datorren asterako utziko dugu, zorendik ere denbora badaukagu, eta gainera aztertu nahi genduke gai hau bai Europara begira eta bai Euskal Herrian gauzak nola bilakatzen ari diran begira eta beste aldagarri batzuk mai gainera ekarri zen jaut eskerrik asko etortzeagatik, datorren astera arte, eta guk orain albistei egin behar diogu tartea, beraz hasier nahi duzunean.